Lizarraldeko Azpiestazioa eta Oteiza Bilatortako eguzki poligonoa Izebergaren punta baino ez dira. Orain geldiarazten ez baditugu, antzeko proiektu gehiago etorriko dira. Gaur, gure paisaia zatitzen uzten badiegu, bihar hurrengo haranari tokatuko zaio. Gure herrien arteko mugak mapa batean baino ez dira. Arnasten dugun airea, gure ibaietako urak eta inguruneko edortasunak ez dituzte udal mugak ulertzen. Herri bat jotzen badute, merindade osoa jotzen dute. Gure lurraren etorkizuna guk erabaki nahi dugu, eta ez dugu enpresa elektriko handien atzeko patioa izan nahi. Lizarralde bizi eta duin bat nahi dugu. Bere nekazaritza, ondarea, natura eta jendearen duintasuna errespetatuko dituena. Horregatik, gaur pozik goaz etxera, baina erne, orain da elkarlana eta batasuna sendotzeko unea. Ez dugu onartuko Lizarraldea piezaz pieza desegitea. Elkarrekin lurralde hau abestuko duen horma izango gara. Gure herrien batasunaren alde, Lizarralde bizi eta etorkizuna duen baten alde, Azpiestazioa eta eguzki poligonoa horrela ez. Kaixo lagun, herri mugimenduari ahotsa ematen jarraitzeko egin zaitez bazkide.